artekarien eritziz behintzat, hemen dena dela gure artean ez dugu gauzak hain garbi ikusten, eta naiz eta artekari horiek 4 segundu ez eta 3 baietz kantatu, guk gauzak nahiko ilun ikusten ditugu. Konsolazio txandari momentu honetan hasiera eman zaionean. Hemen ditugu bai irudiak, lehen kaletik Santoñako gizonak ditugu, bigarren kaletik Oriotarrak, eta 3. kaletik Donostiarrak, Claudio Etxeberria gorrilaren agindutara. Gogoratu nola dauden diferentziak utzi hauen artean. Donostiak, 21 minutu eta 2 segundu erabili zituen lehen egunean, eta badu 15 segundutako errenta Oriotarrekin konparatu ezkero, eta 22 Santoñakoekin konparazioak egin ezkero. Hor ditugu lehen txampan untziak, eta Donostia nahiko txukun atera da Lucia. Bai, oaingo irudietan ematen du, pixka aurri hartu dula, ez da naharmentzekoen izango, baino, irurak ni ustez paren dira. Hor dituzu beraz iruntziak, Santoña, Orio eta Donostia. Hor izan daiteke burrukarik handiena Donostia eta Orioren artean. Santoñakoek ez baitute aparteko gauzarik egin denboraldi honetan. Hor ditugu iruntziak, momentuz ez dago ez arrokeririk, eta gogor akuarium paretik diferentzia txikiren bat lortu nahiea. Hor dituzue hurbiletik hartutako irudi hauetan. Donostia, Orio, Balea untziaz, Galiziatik ekarretako untziaz, eta Santoña. Untzi bat galdu dute Santoñakoek, baina Donostia eta Orioren artean, Luis Mario Lazagasti burruka benetan polita izan daiteke. Bai, oain hemen pasaran binaka gaudeta, bueno, nik uste bila parexa maren diela. Aipatzekoa da, Oriok oso arraunketa lutzegu hartu dula, 30 palandiko asti, eta Donostia ikustea da, aurri hartu nahien, ia 40 palandiko asti. Horrek ez dakit, geho patura pasako dienu ez diren. Hor dago diferentzi hori, 4 palada, eta aztertu egin beharko dugu beraz, nolako planteamentua egin duen entrenatzaile bakoitzak. Hor dituzue erdikaldetik Oriotarrak, Elizalde patroiaren agindutara, eta aldamenean Donostiarrak. Oso parekatuak oraingo zindarrak. Orion gaine hau, aipatzekoa da, Orion gankekuak bideak kanbiatu inditula. Zakit, proban batzuk inda, hobeto resultu hobi emate jeno zein ditzen, baina bi hankeko mintzak kanbiatu da dikoesti. Datu adierazgarria da beraz, aldaketak dira urten nagusi Oriotarren artean, eta hemen dugu bezalde Donostiaren untzia, Claudio Etxeberriaren agindutara. Urtetan aurrera, baina oraindik sasoian. Eta hemen dago aldaketa handi bat, hankeko bakar bat hor, eta zer itzi duzu era bitxi horretaz, era historiko horretaz, aintzinako arraunlariek erabiltzen zuten tosta banaketa horretaz. Bueno, nik uste dut, oain nina dola, emarkatzea pixkat hobeto nivelatzeko idetan, ez? Nien naiz horren aldekuan, jo dut nik oain ibiltzean azken ibiltzen tipua, baina emarkatzea nivelatu ez baldin zin balin badezu ondo, orduan olako aldaketa egin behar dira. Hor ditugu Oriotarrak, Balea untziaz, balada luzea, baina biziago ditugu Donostiarrak, eta bien artean ez dago ez diferentzia aipagarreri. Eta hemen ditugu Santoñakua, 4 minutu eta 2 segundu estropada zidenetik, eta pixkat atzeratzurik ditugu Santoñakua. Ikus dezagun berriz, gure helikopterotik hartutako erreferentzi zuzena. Orio momentuz ongi ari da, baita ere Donostiarrak, eta itxasoa nahiko arrotua Lucia. Bueno, ez, itxaso arrua ez dago, porque ikuste da palkipediko aztila, ez? Eta nik uste itxasua beti egoitzea espalin itxasu egon beste ote dela. Gainera ipatu behar da agian horixe dela estropadaren muko lekurik eskasena puntetako inguru hori. Bai, horre ote da olatuen azketak egena eta salto hundinak hortzite dira.
hor ditugu oriotarrak. Oraintxe, 5 minutu, norgehiagoka hasi denetik. Eta hemendik aurrera, lan dexente izango dute, eta hor erakutsi beharko du untzi bakoitzak bere indarra eta sasoia. Poliki badirudi Orio, erdiko kaletik, bigarren kaletik, aurreratzen ari dela. Eta referentzia honen arabera, Santoña ez da ez hainatzean geratu. Ez, horre referentzia ikusi danez, Santoña eta Donostia bastante parekatu ikusi dira, ez? Ikusi dana, hori jo, trainero erdi bat hola, aurri hartu du leia, eta ara honen bastante komodo eta luzei dela genea. Ikus dezagun beraz, zer nolako lana egiten diguten untzi hauek, erreferentzia txiki bat emango dizuet, lehen jardunaldian, Oriok 10 minutu eta 54 segundutan egin zuen lehen luzea, eta gaurko honetan jakina denborari hobetze izango da oriotarren helburua. Hemen dituzue pixkat atzetik ikusita untziak, eta hor ditugu oriotarrak. Momentuz oriotarrak indarrean, eta ez dakit Txemi Galarragak hor epaimaiaren inguruan ordezkariren bat izango duen, nolako giroa duzu hor, urduri alditugu Donostiarrak eta oriotarrak, Txemi? Ez asko, gu hemen gaude Iñaki Sarasuarekin, Orioko presidentarekin, eta Iñaki Sarasua nahiko lasai ikusten dugu gaurko honetan. Egiletan gaur nahiko lasai, no? Estropadazio horretik izan gara hor Patxi Sarasuarekin hitz egiten, eta urduri ikusi duguna benetan Patxi izan da, zergatik? Ez da, nik uste lehengo iganden ez zala inbertzana, eta ni pentsatzet gaur intetatu zula, aldana ateaztia mutilet.